Iker Pau naiz, Gasteizkoa, 33 urte ditut, eta orain bertan profesioz eskalatzailea. Eneko Pau Azkarraga naiz, Gasteiztarra, 1974an Gasteizen jaioa, eta txikitatik mendiko kiroletara guztiz dedikatua. Dena hasi zen, ez dakit, hemen Euskal Herrian gertatzen den moduan familiarekin, ez? Gurasoak mendizaleak izan dira, aitaren kasuan eskalatu du, eta hortik hasi zen afizioa, ez? Gure oporrak izan dira beti mendian, eskalatu du oso txikitatik, ez? Olako aristak egiten Pirineotan, hemendikan egin on zerbait trepadaren bat, eta gero ja 15 urtekin hasi ginen, ez dakit, gure kabuz juten, ez? Egin nuen kurtso bat, eskaladako kurtso bat, eta hasi ginen astebururo juten lagunekin, trenez, autobusez, hasi ginen mugitzen eskalatzen. Gero pizkanaka hasi ginen askoz gero eta gehiago eskalatzen biok elkarrekin, hasieran igual pizkaten ni egiten nuen eskalada gehiago, kirol eskalada gehiago, eneko egiten zuen mendi gehiago, gero hasi ginen gehiago elkartzen, eta hasi ginen holan ezake Pau anaiak bezala ezagutzen. Nik uste dut Pau anaien alderik nabarmentsuena eta indartsuena dudarik gabe da taldea, ez? Betidanik ulertu genuen oso txikitatik taldea egin ezkero oso tanden polita egin genezakela, ez? Kasu horretan gainera txikitatik biok eskalatu dugu, baina Iker gehiago dedikatuta goi mailako arrokako eskaladari, kirol eskaladara, eta ni gehiago dedikatuta alpinismo, eskia eta espedizioa eta horrelako gauzetara, ez? Eskalada daukana nik dut garrantzitsuena dela, ez dakit, mendian zaudela, ez dela, ez dakit, kirol bat egiten dena bakarrikan, ez dakit, gimnasio baten edo olako gauza batez. Da bizimodu bat esan genezake, ez? Bidai asko, jende asko ezagutzen duzu, lagun pila batekin mugitzen zara, astebururo joten zara leku batera, bestera, esperientzia berria dira, ez? Ez dakit. Dudarik gabe, ez? Nik uste dut errespontsabilitate handia daukagula, kasu honetan Pau anaiak eta pizkate mediatikoa garen kirolariak, ez? Baina eramaten moduzu gainera mendiko kontuetara, horrelako leku batera, beste askoz gauza gehiago dagoz, ez? Nik uste dut koherentea izan behar zarela eta honestoa zure bizimoduarekin, koherentea eta honestoa baita ere aldamenean daukasun jendearekin. Nik uste dut mendiaren ezagorriak guztiok badakigun zeintzu diren, ez? Profesio hontan, eskaladanen profesioan, ez bazaude motibatuta, ez utziko duzu, azkenean usten duzu, ez, ni uste dugu horregia dela, beste bidaiatzea, paretak, azkenean sekulako arriskuan zaude, behar duzu motivazio asko, eta ez bazaude motibatuta azkenean alde batera utziko duzu, ez. Zazpi pareta sortu zen, gehien bat, esan genezake sortu zela 2000 urtean, Yukonen, bukatu genuen espedizioa, esan genuen, nahi dugu holan jarraitu eta holan bidaiatu, leku berriak ezagutu, ez dakit, herri guztiak bizitatu, ez? Eta holan sortu zen ideia, zazpi paretarena, zergatik ez dugu bizitatzen kontinente guztiak eskalatzen, ez? Eskalatzen eta bidaiatzen, ez? Patagoniaz genuen lortu, 6. pareta izan zen, herripeketa genuen 2007an, gero besteekin ez genuen fetxetan kointziditzen, ez? Jun bar zinen ez dakit otsailan, eta otsailan esen garaiona juteko, orduan itxaron bar zenuen, eta jun ziren urteak pizka bat atxeratzen, ez? Hori bitartean,
egiten genuen 7 pareta, baina beti gauden eskalatzen beste gauzak, beste proiektuak, ez? Baina, bueno, proiektu handiena 7 pareta izan zen eta hori da, ez dakit, esate baterako guri profesionalak izatea utzi ziguna, ez? Orbailu kasu honetan uste dut dela agian ildo honetatik egin dugun eskaladarik onenetarikoa, ez? Asmatu genuelako, ikusi genuelako, bizioa izan genuen, sekulako marra Naranjo herrian ikusteko. Eta gainera marra hori bederatxia mailakoa gelditu zitzaigun, denbora asko eman genuen eskalatuela izateko, baina hori baino gehiago, niretzako garrantzitsuena dudarik gabe da, ikusi genuela marra, ez? Baina iaz erabaki nuen, saiatu behar nintzela bintzat 3 hilabete edo 4 bakarrikan egotea kirol eskalada egiten eta bintzat entrenatu pixka bat eskalatu gehiago eta saiatzean nibela egotzen, ez? Lortutan nukan bederatxia, eta nahi nuen, bederatxia plus posible nuen lortzea, ez? Aurkitu nuen niri ematen zitzaidan bide bat, dementzia semi-intentzen dena, Margalezen dago Katalunian, eta negurako oso ona da, ez? Eskalatzekoan kondizioak ona dira, eta murgildu nintzen hortan, ez? Saiatu nahi nuen nibela igotzea eta lortu nuen, ez? Bida horrekin, eta niretzako oso garrantzitsua izan zen, zeren neraman 10 urte, 2000 urtean egin nuen bederatxia, eta neraman 10 urte beste gauzak egiten, baina ez murgildutak kirol eskaladan, Ditu genion inglesez The Hardest of the Alps, ez? Alpetako gogorrena. Erabaki genuen uda honetan eskalatzea Alpetako 3 pareta oso zailak eta esanguratsuak, ez? Ez dakit zailenak eta esanguratsuenak, baina oso esanguratsuak eta oso zailak. Agian zailenak. Igual dago beste baten bat hortxe egon daitekena, baina dudarik gabe 3 hauek oso zailenen artean zeuden, ez? Bueno, oraintxe proiektua badagoz, ez? Oraindikan egia esan da, lehen beti esaten dugu bezala, ez daukagu guztiz zehaztuta proiektuak. Deskantzatu behar dugu. Ez dakit, hain korrikale proiektu batitik bestera, ez duela denbora holan ematen igual pentsatzeko hain beste, ez? Holan, printzipio, ez, jarraitzean ez dut orain bezala, ez dakit, proiektu berriak eta originalak aurkitzen, ez? Hori da zailena, ez, mendian, ez? Zerbait erakargarria, ez, beti amesten duzu, sekulako paretan, inor ez duena eskalatu, 1000 eta piko metro, sekulako tokian, inor ez dagoela hor kanpamentu basean, holako gauzekin ametsa egiten duzu, ez, eta niz dut, etorriko diren proiektuak hortikan jungo direla, ez, gauza berriak saiatu bargara gauza berriak aurkitzen, pareta erakargarriak, eta niz dut geratzen direla munduan, ez.